nire atxezan gure familien lehenengo errenteiarra. Ze nire atxona Oiartzuarra zan, amona Ataundarra, eta atxik eta mamak Urrustildarrak. Ni jaiotzez, bizitzaz, bihotzez, errenteiarra naiz, eta bizitzaz eta bihotzez, Urrustildarra eta Azpeitiarra. Eta orain, zarauztar izaten ikasten bai. Gaina maila hortan nire bizipena da errenteiar izateari uko hil gabe, nire ez dakit izaera edo bihotza edo pertenentzialdetik zabaldu indala. Ni akordatzen naiz Patxi eta Biok iritsi ginela, Patxi Aizpitarte eta Biok iritsi ginela Azpeitire orain dela 40 urte. Eta iritsi ginen gogotsu, nik uste ingenuidade puntu batekin ere bai, baina ilusio handiz egia esateko. Eta, bueno, nik uste saiatu izan ginela geneukan ilusio hori eta seminarioan jaso gendun ura eskaintzen, zabaltzen eta, bueno, jendearen gandik gertu egoten. Azpeitire iritsi eta lehenengo urte hartan, 85, 86 urtien, euskaltegian apuntatu ginela, jendearen gandik gertu egoteatik eta da. Bai, eta ez dakit bigarrengo o hirugarrengo saiun ole lehengun igual antzeman ziguten apaizak ginela, Patxi hendik apaizteko zegoen, baina bueno. Bai, eta bueno, harreman egiten jun ginen, geho, ez dakit, han Jesus herriko kirol txapelketetan ere parte hartzen jardun nuen, auzoko festa batzordeko kidere izan ginen, bueno, holako gauzak egin ditugu. Gu iritsi ginen nien Azpeitire, egurre mueble gintza zegoen krisian, eta gure auzuen eta han San Juan deiko auzuen jendi ikustezan eguarditan da gu hain gauden bezala taberna ingurutan eserita eta lagun artean, bueno, garai zailek izan ziren, egia esateko bai. Guk, bueno, hori ezautu genuen. Gure ekimen berezik, ez dut uste egin genunik, baina, bueno, Karitasen eta parte hartzen hasi ginen, herriko Karitasen guk geuk ez gendun San Juan deiko Karitas berezirik antolatu, parrokiko Karitas taldean bai. Eta, bueno, bide hortatik laguntzen saiatu ginen, bai, baina besteekin batera. Azpeitire iritsi ginen nien Patxi eta Biok 85, 86 garren urteko udaran, emakume askoitiar batek planteatu zigun, bea bai zebilen gizakia helbururen inguruen, eta aber, bueno, etxean norbait hartuko ote gendun. Eta orduan, Patxi eta Bilokin bizi izan zen proiektu hombre, bueno, gizakia helburu, proiektuaren egitasmoan parte hartu zuen bat. Eta hilabetetan egon zen gure etxien. Gero, handik urtetara, beste azpeitiar bati lagundu genion zeiten. Gizakia helburu egitasmo horren azkeneko etapa bizitzen gizarteratzeko prozesuan. Azpeitilen, bueno, nire bizitzako gertakizun importante batzuk bizi izan ditugu. Geure etxien, garai baten Patxirekin batea eta gero Patxik Donostira aldein zuenien bakarka, osaba eta ama bizi izan ditut. Eta orduan, amaren bizitzaren azkeneko alderdia osatia,
bere osasun mugak, gaixotasuna eta heriotza han bizi izan nituen. Ez dakit zeni esan dion, Gotzaitegiko zeni esan dion, ez neukelanik beharra hundik, olako adierazpen baten beharra hundik, jendearen gertutasuna eta estima sentitzeko, ezta? Eta orain atzea behituta, eta bueno, udaletxearen harrera dago, gero parroki inguruko jendiekin agur ekitaldi hura, eta orain sainaziotarako txupinazoa botatzeko laukote horren barruan edo hautagaien artean aukeratzeak, ez dakit. Alde batetik, nerean sortzen du eskerrona, emozioak ere bai, egia esateko laukote horren barruan neuela jakin unien oso goiz zea berezile pasau nun, oso unkituta nengoen. Eta gero sentitzen naiz pixkat abrumatuta erderaz esatean bezala. Bai, ez da pixkat gain hartuta. Behin lau hautagai zein ginen azaldu zanien eta ni tartien neuela jakintzanien, hasi nintzen mezu batzuk eta jasotzen, dei bate beste ere bai. Azpeitiarren batekin bestekin topo nuen eta behakin itzein ere bai, hemen zarotzen ere bai. Eta inpresio hartu nion, ilusio berezi bat zeuela zenbait jendearengan ni egun hortan area eamateko, egi esateko. Eta, bueno, postu ite zaitu, eta baina ez da esateizu netzat, momentu unkigarriena izen zen, laukotearen barruen egotie. Eta gaina, deitu zuen kontzejala izan dion, beira, beste batek nik baino boto gehiago baldin baditu, niretzat hobe. Horretik, niretzat tsunami bat izan dau, tsunami handi bat, eta, bueno, Azpeitiko parroki ingurun dabilen batek lehengo baten esan ziren, bueno, kepa, susto politie, susto politieta. Bai, alaxe da, susto politie bai. Nik nire buru ez den jarri nahi zerren eta inoren eredu, ez da baino. Zenbait jendek hori aipatu dit, bai zenbait herritarrek, zenbait eliztarrek, eta bai zenbait eliz gizonek ere. Esanez, bizideun garai bate hontan, hori, apaiz bat izatea txupinazoa bota berduena, gauza berezia da, Eta batek esan zien, kepa, neu izango baniz bezala posten naiz, eta bea Frantziskotarra da hori esan zidan. Baina ez naiz lehenengoa. Zegoen dela urte gutxi, errenteien beste apaiz bat izan zen txupinazoa botatzen. Josin Arregi, Azpeitiarra. Eta azkeneko urtetanan egin duen lanagatik behari deitu zilogen eta bere inguruko taldeari bai. Ezaunek eta etxekoak izango ditut inguruen, eta bueno, hoxe, ez daukat zei. Eta badakit, gertatzen nahi zaite, Azpeitire juten nahi zenien, bereziki edo hemen Azpeitiarren batekin topo egiten dedanean, hitzeiteko tartetxo bat hartu beharra izatetela askotan. Babes bat, gertutasun bat, eta gero, ez dakit, ateak ere zabaldu izan dizkidate, o izan dizkigute, eta ez dakit azkenean, behaien arteko bat sentitzeraino.